Kerman aizetuta. Ai, Aitzol, ni etxera noa siesta egitera, Asper eginda nago. Etxera siesta botatzera? Bai. Bueno, zu, guazen polpolera. Taberna hortara guazen. Nik orain ezin dut tabernara joan, Ez daukat aldarterik, hori asperraldia. Entzun, futbolin partida botako eta segiduan animalkosa. Ez, nik gaur ezin dut animatu. Esan dizut, ez daukat aldarterik. Hori, zorake isa die. Seguru futbolin partida batekin ondo pasatzen dula. Bi baino ez gara eta, Mikel Pablok eta Gontxalmarik ezin dute etorri. Bai, badakit, baina lagun badaukat polpolen. Ibon, gitarra jotzen eta ibeltzen dana, badakizu? Bai, badakit. Hori futbolinean jokatzen sekulako artistia da. Guazen? Eta zer esan nahi duzu, guri irabaziko digula, Ni algortakoa naiz, Aizu, eta horrek ezin du egia izan. Guazen jokatzera. Guazen. Ezin izan aditzarekin, mendeko aditzak eskatzen duen laguntzailea erabiliko dugu. Hala, ezin naiz etorri esango dugu, etorri naiz esaten dugulako. Bestalde, ezin dut egin esango dugu, egin dut esaten dugulako. Horren bestez, ezin dut etorri txartzat emango dugu. Apa, Ibon, hau Kerman da. Egunon. Ezin dau sinistu, futbolinean bixon kontra jolastuta, irabazteko gai zanen. Bueno, igual izalik Kerman jokala joan izatea, ikusin biako da. Bueno, mai futbolean ez naiz maiten izean adina ona. Baina, bik bakarraren kontra galtza ere. Tira, guazen probatzera. Bai, aurrera. Ze, Kerman, larri ala. Ez. Home, nik ezin dut berak adina askar jokatu. Hemen nahiago dut polita jokatu, tikitaka, Messi bezala. Bueno, hor doia, Bai. Ibon, nunik hasi zinean maula jokatzen? Institutuan. Hanbertan zaon futbolin batean. Aitzol, uste dut Ibonek nik Euskaltegian bezain ordu sartu dituela taberna. Hala, venga. Bi eratako berdintasunezko esaldiak ditugu. Batetik, nolakoa galderari erantzuten diotenak. Futbolean tenisean bezain ona naiz. Bestetik, zenbat galderari erantzuten diotenak. Nik zuk beste tanto egingo dut. Edota, nik zuk aina tanto egingo dut. Ez nahastu, horren bestez, bi egiturak. Tira, nik etxera jungiot. Ez. Orain ezin zara joan, Bueltako partida falta da. Venga. Bueno, zu, hau ez da munduko txapelketa, Aitzol, orain ezin zara kokildu, Errebantxa behar dugu. Errebantxa, zer rebantxa eta zer rebantxan doko. Beratzi partida jokatu ditugu. Eta beratzirak irabazitxo Ibonek? Bueno, nahi bozue eskerreko espagin jolastukot, Ez. Zuk beti bezain ondo jokatu behar duzu. Baina hola ez tozue gol bat bera bezartuko. Aizu, zuk adina gol egitea lortuko dugu, Aitzolek fundamentuz jokatzen badu. Bai, hoxe bakarri biagin nuen. Oin erruan ebia izango da, ezta? Hombre, nik banekien zu etxarela ni bezainuna. Baina gaur erabat galduta zabiltza mutil. Zein, ni? Hombre, Olakoak entzun biharra be. eta gainera uste dut zure lagunarekin konpintzatuta zaudela guk galtzeko. Bueno, zu, kaskalta zarela? Batzorde olimpikoari deituko diot azpijoko hau argitzeko. Gaur Kerman ezin izan aditzarekin nahastu eginda. Ezin aditzaren mendekoari dagokion laguntzailea erabiliko dugu. Adibidez, ezin naiz etorri esango dugu, etorri naiz esaten dugulako. Edo ezin dut tantorik egin esango dugu, tanto egin dut esaten dugulako. Beraz, ezin dut etorri okerra da. Horrez gain,
berdintasunezko konparazioak ere ikusi ditugu. Gogoan izan, bezainek nolakoa galderari erantzuten diola. Adibidez, futbolean, tenisean bezain ona naiz. Bestalde, adinak eta bestek zenbat galderari erantzuten diote. Adibidez, Kermanek Aitzolek beste tanto egin du edo Kermanek Aitzolek adina tanto egin du. Argi geratu zaizu, ezta? Bueno, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.